Kaixo kafetaguneko adiskideak, eneko nauzue eta nire lankideekin batera kafetaguneko lantaldea osotzen dut. Astero bezala, gaur egun teknologia berrien munduan berri den gai desberdinen inguruan hizketan gatoz. Zuzenean ikus gaitzakezue eta gogoratu gure YouTubeko kanalean ikusgai eta entzungai dauzkazuela orain arte eskainitako hitzaldi guztiak. Eskerrik asko gaur hemen egoteagatik, kafetagunea osotzen dugun lantalde guztiaren eskutik. Beraz, ekin diezaiogun bada gaurko gaiaren inguruari buruz berbetan. Hala ere, gogoratu, sare sozialak badauzkazue, Xen, Facebooken, YouTubeen gaur moduan, Instagram eta WordPress ere bagaudela. Baita ere bloga badekogu eta beti ere kafetaguneko web ataria. Horrez gain, zeuen herrietan ere badauzkazue zeuen kafetaguneak eta bertara ere joan zaitezkete. Eta gaurko gaia, zein da gaurko gaia? Ludifikazio, hau da, dena hobeto egiten da jolasean. Gaur egun ludifikazioari buruz hizketan ariko gara. Ludifikazioa hezkuntzan, ludifikazioa lanean, sare sozialetan eta hainbat arlo desberdinetan. Beti ere gogoratu, dena jolas baten moduan ikus daitekelako hain zuzen ere. Beraz, gaur gure artean ludifikazioa. Hala ere, ludifikazioarekin hasi baino lehen, nondik dator ludifikazioa edo ludifikazion dalako kontzeptu zabal hori? Azken finean, jolasa edo ludikoa dan guztia, aisialdi jarduerak, jolasa, aisialdia, entretenimendua eta azken finean dibertsioa. Hau da, zein da azken helburua? Jolasaren eta aisialdiaren bidez ikastea. Izan ere gogoratu, beti ere jolasean gaudenean gauzak hobeto bereganatzen ditugu, hau da, jolasa dala medio gauzak hobeto ikasten dira. Azken finean, ludifikazioa ikaskuntza teknika bat baino ez da, hau da, jokoen mekanika, hau da, joku mekanika hezkuntzaren munduan edo lan munduan sartu egiten dugu. Zertarako emaitza hobeak lortzeko, ezagutzak hobeto barneratzeko, zeuen eta geure trebetasunak bermatzeko eta azken finean ikasteko. Azken finean gogoratu, desberdina da, imaginatu liburu bat ikasi behar izana edota liburu hori joku baten bidez ikasi behar izana. Jokoaren bidez gauza hobeto doa, errazagoa, erabilgarriagoa baita. Beraz, ludifikazioa, jokoaren elementuak jokoa ez dien egoeretan aplikatzen da. Imaginatu eta gerogo ikusiko duzun moduan biak lanean hasten zalela. Azken finean lanera ezoaz jokatzera. Gauza da ludifikazioaren bidez jokoaren zenbait elementu lan munduan sartzen direla. Zertarako langileak helburuak hobeto bete ahal izateko. Azken finean ludifikazioen atzean zer dago? Dibertsioa eta konpromezua. Azken finean zer da? Motivazio teknika bat. Teknika asko daude, baina horien artean ludifikazioa oso bide ona da jendea motibatu ahal izateko. Azken finean gizakiak jolasten dugun heinean beti hobetu egiten ditugu geure jokaerak. Hala ere gogoratu gaur egun ludifikazioa non erabiltzen da askotan hezkuntzaren munduan. Eskoletan, ikastoletan, unibertsitatean eta hizkuntza zentro guztietan. Izan ere, jokoaren mekanika erabiltzeak egiten dio erreferentzia, ikasleen motivazio, konpromezua eta ikaskuntza hobetzeko.
Azken finean, honen atzean zer dago? Teknika bat. Eta zergatik erabiltzen da teknika hau gaur egun izan ere, urteak eta urteak pasa dira, eta irakaskuntza metodo berriak daude. Eta irakaskuntza metodo horien artean ludifikazioa, hau da, ludifikazioa teknika berri bat, non gero eta digitalagoa den munduan. Izan ere gogoratu, gero eta pantalla gehiago dauzkagula, bai geu, zein nerabeak, zein haur txikiak. Azken finean, hezkuntzaren helburua ludifikazioaren bidez zein da, ikaskuntza jarduera erakargarri bihurtzea, divertigarri bihurtzea. Izan ere askotan, ikasleen konpromesua bereganatzea zaila izaten da. Teknika hau erabiliz, ludifikazioa erabiliz, ikasleak motibatu ditzakegu. Konpromesua eta parte hartzea aktibatu ahal izateko. Beraz, hor ludifikazioaren zer gaitea. Hala ere, aurrerago teknika desberdinak eta ereduak jarriko dizkizuet, helburuak alegia. Adibide simple bat, imaginatu eskolan haurrak. Ikasteko gogorik ez daukatela, barruan guk ludifikazioaren teknikaren bitartez ikasi behar duten hori abesti batez moldatu egiten dugu. Hain zuzen ere zein da ondorioa, ikasleek ikasi bai nola abesti bat dala medio. Horren bidez, abestiaren bidez, ikasketa prozesu hori divertigarri bihurtzen dugu. Beraz, hor adibide argi eta zuzena. Ikasi bai nola abesti baten bidez. Izan ere hori, nik egin dut eta ziurrenik ere zeuetariko askok ere egin duzue. Naiz eta ludifikazio kontzeptua ez ezagutu, egin duzue. Ludifikazioa kontzeptu berria da? Ez. Naiz eta ez ezagutu, ludifikazioak ere urteak daramatza. Bai sare sozialetan, bai eskoletan, bai zein lantokietan. Beraz, gogoratu kontzeptu hau ez dala berria. Sare sozialetan adibidez, inbound marketing estrategia dalakoa erabiltzen dute, hau da, zeu eta neu lotzeko, hau da, sare sozialetara lotzeko, azken finean, sare sozialen edukien artean jokoak sartzen dituzte, joko dinamikak. Zeuk joko hauetara lotzeko eta azken finean bai, sare sozialak erabili, baina baita ere, sare sozial hauen barruan dauden jokuak erabiliz. Azken finean, edukietara lotu egiten zara jokoa dala medio. Beraz gogoratu, egunen baten sare sozialetan sartzen bazadie, begiratu inguruan interfaz edo pantailan jokuak dauden ala ez. Horri ere ludifikazioa deritzo. Enpresa munduan ludifikazioa ere askotan erabiltzen da. Hala ere nik adibide batzuk jarriko dizkizuet, izan ere ziurrenik zeuek. Lanean pasaudete askotan olako dinamikak erabili baitituzue enpresa munduan. Langilei bultzada berria emateko. Kontratazio prozesuaren ondoren, enpresak ere, beren lankidekiko komunikazioa zabaltzeko eta hobetzeko. Eta baita ere motivazioa, gogoetasuna eta sentipena, hau da, enpresa kultura eta sentipena sustatzeko. Horretarako enpresak ludifikazio teknikak erabiltzen ditu. Nola imaginatu? Langilei harrera, zeure enpresan lehenengo eguna, onboarding prozesua deritzona, hau da, zeuk enpresan lehen eguna, langile berriak taldea ezagutzeko, lankidekin konektatzeko eta enpresarekin
kultura konektatzeko ludifikazio teknikak erabiltzen dira. Baita ere, trebetasunen garapena eta produktibitatea hobetzeko. Hau da, teknikak erabiltzen dituzte, izan ere teknika hori gero eta divertigarriagoa izan, orduan eta sentsazio gutxiago ematen du lanean gaudela. Baina gauza da, bai, naiz eta dirudienez arren, guk enpresaren kultura, lankidekiko harremana garatzen joango gara pixkanaka. Beraz gogoratu, naiz eta jolasa izan, ludifikazio jolasa izan, guk edukin batzuk pixkanaka barneratzen joango gara. Ezagutza lankideen artean partekatzeko bai, hau da, talde lana bultzatzeko. Izan ere gogoratu, enpresa baten gaudenean, guztion lankidetza beharrezkoa da, enpresa horrek helburuak lortu ahal izateko. Eta baita ere, horren artean dagoen talde kohesioa, hau da, talde espiritua sustatzeko eta kolektiboa, taldea sustatzeko eta indartzeko. Azken finean gogoratu, talde lana beharrezkoa da enpresa bat aurrera joan ahal izateko. Eta guzti hau sendotzeko ludifikazio teknikak erabiltzen dituzte. Ikaskuntza munduan ludifikazioa bai, zertarako lan aspergarri bat aktibatzeko, konpromesua hartzeko, ikasleen interesa sustatzeko eta aktibatzeko, eta askotan inspirazioa bai sendotzeko. Azken finean bai, ikasleak hor dauz, baina zeu, holako teknikak edota erabili behar dituzu eurek barnean daukatena pizteko. Eta horretarako ludifikazioa erabiltzen da. Hala ere, aurrerantzean nik ere helburu batzuk edo holako adibide batzuk emango dizkizuet. Ikaskuntzan adibidez, ikuspegi pedagogikoa. Jokoen elementuak ikaskuntza ingurunean kontestuan sartu egiten dugu. Hau da, dana ez da ikastea. Ikastea bai, baina ikastea joko baten bidez. Zertarako ikasleen konpromesua, motivazioa eta parte hartzea sustatzea aktibatzeko. Izan ere gogoratu, irakaslea pasara izan ere askotan beti ere badauz aktiboak edo pasiboak diren ikasleak. Intentzionala, askotan badirudi jokatzen ari garela, hau da, divertitzeko ez, joku hauen atzean, ludifikazioen atzean beti ere estrategia bat dau. Hau da, helburu batzuk dauz ezarrita. Ez da jokatu nahi dudalako denbora pasa moduan ez. Beti ere joko dinamikak erabiltzen dira eta joko dinamika hauen atzean helburu batzuk ezartzen ditugu. Irizpideak zeintzuk dira helburu argiak eta definitutako arauak. Berehalako iritzi edo feedbackak, hau da, hartu emona, zeo zer egin eta beti ere erantzuna. Sari sistema, sariak ere egoten dira, baita ere lehiaketak, baina beti ere lehiaketa eta lankidetza talde lana. Narrazioa, sorpresa, hau da, joko hauen atzean beti ere sorpresak egoten dira, berrikuntzak, eta gogoratu, teknologiaren munduan murgilduta gaudela, teknologia baliabideak ere erabiliko ditugu. Izan ere, minutu batzuk barru, zeuek bai ordenagailu mugikor edo tabletetan instalan ditzakezuen aplikazio desberdinak ikusiko ditugu. Beraz gogoratu, helburu argiak eta definitutako arauak. Beti ere, helburu batzuetara heltzeko. Azken finean, gauza da, ulertu behar duzuena zera da, ez da jokua dalako ez. Beti ere, intentzionalitate bat
egongo da ludifikazioaren atzean. Onurak, zeintzuk dira onurak? Ikaskuntza, esperientzia hobetuko dute. Motivazioa eta konpromesua areagotu, hau da, jokua atzean badau, eta azken finean geure helburuak jokoan murgilduta badauz beti ere ikaslearen motivazioa eta konpromesua hobetu egingo da. Ikaskuntza aktiboa, 21. mendeko gaitasunen garapena, izan ere gogoratu mendez mende garapenak eta gaitasunak aldatu egiten direzela. Ikaskuntza pertsonalizatua, izan ere gogoratu irakasle edo langile bakoitzak, hau da, behar izan desberdinak dauzka. Informazioa atxikitzea edo retenzion dalakoa, izan ere gogoratu beti ere lankide bakoitza desberdina dela. Eta erresilientzia eta iraunkortasuna hobetu. Hau da, ikasle edo langile bakoitzak olako desafio eta erronka berriei aurre egiteko gaitasunak hobetu. Izan ere gogoratu, azken finean bakoitzak desafioei eta erronkei aurre egiteko gaitasun desberdinak dauzkagu. Adibide edo teknika praktiko desberdinak ikasgelan adibidez, imaginatu, historia ikasteko rol jokoak erabili. Matematika ikasteko lehiaketak, zientzia ikasketak mai jokoen bidez, gizarte ikasketak talde proiektuak burutuz, eta imaginatu guzti honen atzean ikasgela eta ikasleak kudeatzeko puntu edo sari sistemak, beti ere ez dira opariak izan behar, baina bai ere sari sistemak. Beraz gogoratu rol jokoak, lehiaketa matematikoak, zientzia ikasketako mai jokoak, azkenean teknika eta adibide asko topatu ditzakezu ez ludifikazioen atzean. Hauek azken finean erabilenak izaten dira ikasgeletan. Adibidez, geroago aipatuko dizuadan moduan, Abitika aplikazioa bat da. Imaginatu etxean seme-alabak dauzkazuela, guk geure mugikorretan Abitika aplikazioa instalatuko genuke. Azken finean, Abitika aplikazioen atzean misioak egitekoak ezartzen ditugu, imaginatu afaria egin, gela garbitu, gauza da, nerabeak misio hori betetzen badau, hau da, afaria egiten badau, logela garbitzen badau, Abitika aplikazioaren bitartez sariak jasoko ditu, eta sari horiek jasota gero nivel desberdinetara egingo dau pausuak. Azken finean, holako aplikazio asko dauz. Hala ere hauek orain ikusiko ditugu pizkanaka eta banan. Beraz gogoratu, ludifikazioak onura asko ekar ditzake. Bai lan munduan, bai ikasgelan. Informazio gehiago nahi baduzue, edozein bilatzaidan sartu zaitezke, ludifikazioa idatzi eta ludifikazioaren berri izan ezazue. Izan ere, onurak asko dira. Aplikazioak, hau da, etxerako, lanerako, aplikazio asko dago. Hala ere guk batzuk komentatuko dizkizuegu. Abitika deritzon aplikazioa, Play Storeen edo App Storeen instala dezakezue, bai zeuen mugikorretan, ordenagailu edota tabletetan. Azken finean, aplikazio hau dela medio, zereginak, ohiturak gehitu ditzakegu, eta behin ohitura hauek, zeregin horiek, misio horiek, zerrenda bat burutuko dugu, eta gauza da, behin zerrenda sortuta gero, aplikazio horiek burutzen joango garela pizkanaka. Azkenean gogoratu, zereginak, ohiturak eta bar,
zerrenda baten gehitu abitika dala medio. Azken finean, zeure bizitza jokoa bailitzan, azken finean imaginatu zerrendan. Hau eta hau egin behar dut. Erosketak, etxean tondu eta logela garbitu. Azken finean, behin misio horiek eta ekintzoik burututa gero nivel desberdinetara egingo dugu pausu. Honi esker motivazioa, antolakuntza jorratuko ditugu, izan ere imaginatu. Nerabe bat, haur bat. Mugiko hartu eta, gaur, zein da nire misioa logelatan du? Nik logelatan dugu dut, zertanako urrengo nivelera pasatu ahal izateko. Azken finean helburuak divertigarri bihurtu, gure ohiturak eta eguneroko ekintzak. Eta izan ere, nerabea baigara abatarra ere, norbanako abatarra ere, sortzeko aukera duzue. Azken finean, zerekin gelditu behar zarie, zeuen eguneroko helburuak divertigarri bihurtu erakargarri. Zereginak burutu mailaz igotzeko, oraintxe arte esan dizuedan moduan. Horrez gain, gaztea bazara, mustroen aurka burrukatzeko aukera daukazue, lagunekin, elkarrekin, beren zereginen erantzule izateko. Horrez gain, lagunen artean ere konektatu zaitezkete, bakoitzak egindako misioen berri izateko. Eta horrez gain, sariak izan ditzakezuez, izan ere, sari hauen dala medio, gauzak erosteko auskera dauzkazue, gauzak erosteko beti ere aplikazioa, ekipamendua zeuek nahi duzuen saio gogokoena. Gogoratu bebai, misioa, helburua, baina baita ere sariak dauzkazuela. Beraz, orain arte gogoratu abitika deritxon aplikazioa. Remente, hortxe beste bat. Ongizatea, produktibitatea eta motivazioa jorratzeko remente delako aplikazioa. Hor adibidez, logoa daukazo ikusgai. Remente, beti ere danak antzerakoak dira, eguneroko zeleginak biltzen dituen planifikatzailea. Azken finean, remente delako aplikazio hau planifikazioa da. Hau da, bizitzaren alderdi guztiei buruzko artikulu eta ariketen bilduma antolatua. Azken finean, orain arte ikusi duzuen moduan, beti ere zeuen eguneroko zereginak sartuko dituzue planifikatzaile bat dala medio. Honen atzean, rementen atzean zer daukazue olako entrenatzaile, edo gaur egun askotan entzuten da coach digitala, hau da, entrenatzaile digitala, edo gazteleraz esaten den moduan mentor personal. Eguneroko errutinak, ohiturak eta helburuak hobetzeko tresna duzue hau. Azken finean honen atzean ongizatea, produktibitatea eta osasun mentala pizkat hobetzeko. Azken finean, holako behin zeuen misioak edo zeuen eguneroko gauzak sartu dituzunean, holako coacha dekozue eta honek holako kontseiluak, konsejoak emango dizkizue, antsietatea, osasun mentala zaintzen laguntzeko. Azken finean, zeuen bizitza pizka ordenatzeko esaten den moduan eta planifikatzeko. Hor adibidez, aplikazioa instalaten baduzue, hor badeko zuen normalan gazteleraz topatuko duzue, hábitos y crecimiento personal, consigue resultados, domina tu mente, logra tus objetivos. Hor adibidez, aplikazio gaur bertan instalatzen baduzue, holako adibideak topatuko dituzue, beti ere zeuen egitekoak jarrita gero. Duolingo ezaguna zaizue, hizkuntza ikasketak. Beti ere hizkuntza ikasketak, baina ludifikazioa erabiliz. Hau da, aplikazioa, ludifikazioa da medio erakargarri bihurtzen dute beti ere zeu
hizkuntza ikasteko, beti ere motivazioa behar bai da. Gogoratu askotan, hizkuntza bat ikasteko motivazioa behar dela. Ludifikazioa dela medio, aplikazionek hizkuntza hori ikostera animatze egiten zaitu beti ere teknika eta estrategia desberdinak erabiliz. Azken finean, Duolingoren atzean, beti ere Google Playen doainik instala dezakezue eta hizkuntza asko dauzkazue ikusgai eta eskuragai. 40 hizkuntza baino gehiago, ikasgaiak motivazioa lortzeko laburrak eta beti ere divertigarriak, hizketa eta mintza praktika, entzumena eta irakurketa, gramatika garatu eta baita ere hiztegia lantzeko aukera dauzkazue Duolingo dela medio, beti ere ludifikazioan oinarrituz. Hor adibidez, badekozue, normalean ere hau erdaraz topatuko duzue, eta la forma más rápida de aprender idioma, beti ere lecciones cortas eta divertigarriak, eta beti ere erreza. Azken finean pertsona lotzeko, erakartzeko, ludifikazio teknikak erabiltzen ditu Duolingo dalako aplikazio honek. Wokamon, Walking Games, oin jolasak, hau da bai, oinez gauden bitartean jolasak, imaginatu kalera zoazela, paseotxoa emotera, 10 kilometro egitera, gauza da Walking Games, oinez edo korrika zoazten bitartean jolasak, ludifikazioa jolasak. Hau da, azken finean aplikazionek zeu oinez ikusi nahi zaitu, hau da, kirola egin dezazula nahi dau. Baina beti ere ludifikazioa eta jolasa erabiliz beti ere estrategia bat jarraituz eta helburu batzuk jarriz. Azken finean, ariketa aplikazioa dau. Google Fit dalakoa, podometro bat dala medio azken finean. Erronkak jarriko dizkizue, hau da, desafioak, urrats bakoitza jolas edo abentura bat, mustro txiki eta politak bilduko dituzue zeuen ibilbideetan. Azken finean, bai, fitness tracker aplikazio jokoa da, baina beti ere murgiltze esperientzia dalako bat. Azken finean, zeuen ibilbidetan, zeuen txangoetan, murgiltze esperientzia bihurtuko dira eta horretan ere olako mustro txikiak ere topatuko dituzuez. Banan aurkitzeko puntuak irabazteko eta beti ere kirola egiteko Wokamon dala medio. Zeuen lagunekin lehiatzeko aukera dauzkazue, bai, mustroak topatu, baina bai, urrats gehien nor lortu, ea nork egiten dauen kilometro gehiago, beraz. Kirola eta motivazioen atzean Wokamon dalako aplikazioa. Fitness esperientzia eta podometro gisa. Azken finean, egiaztatu zure eguneroko eta asteko aurrerapena eta lehiatu zeuen lagunekin. Azken finean, ludifikazioa, jokoa eta fitnessa, kirola, Wokamon dala medio. Labur bilduz eta gaurko hitzaldiagaz pizkanaka bukatzeko gogoratu ludifikazioa edonon topatu dezakezuela. Bai, jokoa bada, baina beti ere estrategia eta helburu zehatzekin. Lan aspergarrietan laguntzeko aukera emango dizue eta azken finean guk etxean oraintxe bertan aplikazioa instalatzen badugu bai, teknika horiek erabili dezakegu. Oinez joateko edo eta hizkuntzak ikasteko. Beraz gogoratu, ludifikazio tresna egokia da. Enpresan bebai, enpresa bat baduzu bebai, ludifikazio ere aplikatu dezakezue. Eskerrik asko kazetaguneko lagunak gaur nigaz bertan egotagatik, gogoratu ostegunean, goizeko 12 hitzaldia
erdaraz edo gazteleraz eskainiko dugula. Gogoratu, egin klip eta aldatu txipa, eta adi egon zaitezte izan ere kazetagunea astero desafio eta erronka berriekin bai dator. Egun ona izan dezazuela eta laster arte ondo izan.